Downen sindromea edo trisomia duen gazte baten gurasoak zarete. Gaur jakinarazi dizue lagunekin bizitzera doala. Beñat, nereak esan dizu oso pozik dagoela. Adinez denez nagusi, bere lagun eta guzi, bere burua etxetik kanpo nahi luke ikusi. Maitasuna erakutsi, diogu eta ez gutxi. Joaten utzi nahi diot baina, ezin diot utzi. Joaten utzi nahi diot baina, ezin diot utzi. Dugu alaba abilan, ta izan zaitez umilan, bera laguntzen izango ditu monitore pila. Etxetik joan dadila, askatasunaren bila, biok dakigu bere burua zaintzen badakila. Biok dakigu bere burua zaintzen badakila. Nere barruko olatu, hau ezin dut kontrolatu. Monitoreek eman dituzte makina bat datu. Lasai liteke moldatu, ta dena nahi du aldatu. Nola hasi den orain arte ez nintzen konturatu. Nola hasi den orain arte ez nintzen konturatu. Barruan dezun dilema, neretzat ez da problema, eta zainago noiz iritsiko ote astelenan. Etzazula hartu pena, inusente alaena, arkote dauka zure beharra edo zukarena. Arkote dauka zure beharra ala zukarena. Malkoa eta marmarra, daukat nabarmen xamarra. Bera ezpaita hemen arazo badaukan bakarra. Eta ara aita zarra, tristura eta negarra. Nerea hemen denok daukagu elkarren beharra. Nerea hemen denok daukagu
elkarren beharra. Arituak ikamikan, sorpresa baten orbitan, soluziorik baote dago gure kalapitan, euritan zein eguzkitan, beharrezko dan guztitan, zu nahi dezunen joango gara arena bisitan, nahi dezunero joango gara arena bisitan.